Arratsaldeon guzti hori, ongi etorriak Zarautzen gaur jokatuko den bikote gazteen dantza txapelketa honetara. Antolatzailea, Zarauzko udala eta laguntzaile lanetan Gipuzkoako euskal dantzarien biltzarra. Arratsalde honetan fandango eta arina dantzatzen ikusiko ditugun dantzariak 16 urtetik berakoak dira, gaztetxoen lehiaketa beraz, eta txapelketa guztiak bezala sariak jokoan. Hor mai horretan jada prest diren sariak, bikote txapeldunak etxera 140 euro txapela eta trofeoa eramango ditu, bigarren sailkatuak 120 euro, hirugarren sailkatuak 100 euro, eta bada ere sari berezi bat 12 urte arteko hobekien sailkatutako bikotearentzat. Bikote horrek oroigarria eramango du etxera. Horiek dantzari dagozkion 4 sariak, baina bada ere 5. sari berezi bat, kasu honetan tradizioa errespetatuz hobekien jantzita datorren bikoteak eramango du 80 euroko saria etxera. Eta sari horiek erabakitzeko lanean nortzu? Hor aurrean jada prest mai luze horretan eserita dagoen epaimaia. Epaimaia 3 lagunek osatzen dute, Katerin Artola Oiartzuarra, Ane Antza Donostiarra eta Antion Mendizabal Donostiarra. Horiek aurkezpenak, noski, txapelketa guztietan musikarien lana beharrezkoa da, prest ditugu jada hor Julen Maestro eta Itziber Estanga. Esan dut 9 bikote arituko direla lehian, eta txapelketa abiatzeko aurkezpenaren unea iritsi da. Aurkezpen hori puntuagarria da, beraz, oholtzara deitzen ditugu 9 bikoteak. Txapelketa abiatuko dugu, 9 bikote dira. Barkatu, esaten didate aurkezpena ez dela puntuagarria, baina bai aurkeztuko ditugula 9 bikote horiek, akatsa, nirea, aurkezlearena. Orduan, 9 bikote horiek deituko ditugu oholtzara, eta dantzan aritu ala aurkezten joango gara, beraz, oholtzara 9 bikoteak. Amane Uranga eta Naroa del Rio Tolosako bikotea. Laiene Ezama eta Julen Urrestilla Azpeitia eta Zestoako bikotea. Jone León eta Lore Lizarralde Azpeitiko bikotea. June Aguado eta Ibai Zagirre Amasa Bilagona eta Segurako bikotea. Helene Astiazaran eta Oier Arriaran Azpeitiako bikotea.
beitiarrak. Aurkezpenak eginda, ikusi dituzute 9 bikoteak, eta orain txapelketa abiatuko dugu. Beraz, oholtzara deituko ditugu, Amane Uranga eta Naroa del Rio Tolosako bikotea. Oholtzara hurbiltzen joan Laiene Ezama eta Julen Urrestilla.
Urrengo bikotea bi herri ezberdinetatik datorren bikotea da, Laiene Zama Azpeitiarra da eta Julen Urrestila Zestoarra. Oholtzara hurbildu Jone Leon eta Lore Lizarralde. Urrengo bikotea, Azpeitiko bikotea da, Jone Leon eta Lore Lizarralde dira.
Prestatzen hasi June Aguado eta Ibai Izagirre. Txapelketako hurrengo bikotea bi herri ezberdinetatik datozen dantzariek osatzen dute. June Aguado Amasa Bilabonakoa da eta Ibai Izagirre Segurakoa.
Prestatzen hasi Elene Astiazaran eta Oier Arriaran. Ongi etorria Azpeititik datorren hurrengo bikoteari, Elene Astiazaran eta Oier Arriaran dira. Prestatzen hasi Irati Larrañaga eta Danel Castillo.
Txapelketako hurrengo bikotea bi herri ezberdinetako bikotea da, Irati Larrañaga Andoaindarra da eta Danel Castillo Pasai Donibanekoa. Prestatzen hasi Irati Aranguren eta Beñat Mendizabal.
Txapelketako hurrengo bikotea, hau ere Azpeititik datorren bikotea da, Irati Aranguren eta Beñat Mendizabal dira. Oholtzara hurbiltzen joan Nora Davila eta Julen Lertxundi. Txapelketako 8. bikotearen txanda, bi herri ezberdinetako dantzariek osatutako bikotea, Nora Davila Zizurkildik dator eta Julen Lertxundi Asteasutik.
prestatzen hasi Maialen Aranguren eta Aiara Ezama. Txapelketako azken bikotearen txanda iritsi da, Azpeitiko bikotea da 9. eta azkena, Maialen Aranguren eta Aiara Ezama dira.
Onaino, aurtengo bikote gazteen dantza txapelketa. Txapelketa bera amaitu da, orain epaimahaiak erabaki beharko du sari horiek zein bikotek eramango dituzten etxera. Gogoratu, bikote txapeldunak 140 euro txapela eta trofeoa eramango dituela etxera, bigarren sailkatuak 120 euro, hirugarren sailkatuak 100 euro, eta 12 urte arteko hobekien sailkatutako bikoteak ere oroigarria eramango duela etxera. Horiek, dantzari dagozkion 4 sariak, baina bada ere 5. sari berezi bat. Tradizioa errespetatuz hobekien jantzita etorri den bikoteak 80 euro eramango ditu etxera. Eta sari horiek banatzen edo erabakitzen. Bertan, mailan jada prest lanean epaimahaia, Katerin Artola Oiartzuarra, Ane Antza Donostiarra eta Antion Mendizabal Donostiarra. Epaimahaiak bere erabakia hartu bitartean, berriro ere oholtzara deituko ditugu bikote guztiak, urrenkera errespetatuz, txapelketan aritu diren urrenkera errespetatuz, lehen 5 bikoteek pandangoa dantzatuko dute eta gainerako 4 arina. Beraz, oholtzara deituko ditugu berriro ere pandangoa dantzatzera, Amane Uranga, Naroa del Río, Layene Ezama, Julen Urrestilla, Jone León, Lore Lizarralde, June Aguado, Ibai Izagirre, Elene Astiazaran eta Oier Arriaran. Eta arina dantzatzera urrengo 4 bikoteak. Irati Larrañaga, Daniel Castillo, Irati Aranguren, Beñat Mendizabal, Nora Davila, Julen Lertxundi, Maian Aranguren eta Aiara Ezama.
Epaimahaiak erabakia hartu du, jada saridunen izena eskutan, sari horiek banatzea deituko ditugu oholtzara, esan dugu hasieran Zarauzko udalak antolatu duela txapelketa, eta beraz oholtzara sariak banatzera deitzen ditugu Xabier Txurruka, Zarauzko alkatea, Leire Arana, Garazio Leizola eta Inize Larramendi, hiru horiek Zarauzko zinegotziak. Sariak banatzeko unean, esan dugu dantzari dagozkion 4 sari daudela eta 5. berezi bat dela janzkera onenaren saria. Tradizioa hobekien errespetatu duen bikoteak 80 euroko saria eramango du etxera, eta sari hori banatzen izango ditugu Garazio Leizola eta Inize Larramendi zinegotziak. Jantzi egokienaren saria, Nora Davila eta Julen Lertxundi Zizurkil Asteasuko bikoteak irabazi du. Horiek dotoren etorri direnak, 12 urte artekoen artean ongien sailkatutako bikotearentzako oroitarria sari hori banatuko du Xabier Txurruk alkateak eta Leire Arana zinegotziak. Sari hori Jone Leon eta Lore Lizarralde Azpeitiko bikoteak irabazi du. Hirugarren saria, 100 euroko saria, sari hori banatzen, berriro ere Xabier Txurruk alkatea eta Leire Arana zinegotzia. Hirugarren sailkatu den bikotea, Irati Larrañaga eta Daniel Castillo Andoain eta Pasai Donibaneko bikotea. Bigarren saria, 120 euroko saria, sari hori banatzen Garazio Leizola eta Inize Larramendi zinegotziak. Bigarren sailkatu den bikotea, Helene Astiazaran eta Oier Arriaran Azpeitiko bikotea.
aurtengo bikote gazteen dantza txapelketako irabazleen izena ezagutzeko unea iritsi da. Sari horiek banatzen Xabier Txurruka Zarauzko alkatea eta Leire Arana zinegotzia, 140 euro, txapela eta trofeoa etxera daramatzate. Nora Davila eta Julen Lertxundi Zizurkil eta Asteasuko bikotea. Tradizioak agintzen duen lez, bikote txapeldunak fandangoa eta arina eskainiko ditu, zorionak bikote, eta mila esker guztioi hemen izateagatik, datorren urtera arte.